Mundu digitalean kalitatezko edukia aurkitu, kontsumitu eta partekatu. Ongi etorri bideo honetara. Bertan, kalitatezko edukiari buruzko funtsezko alderdi batzuk jorratuko ditugu. Zehazki, kontsumitzeko moduari dagokionez. Garrantzitsua da, plataforma edo tresna, alde batera utzita, arduraz eta errespetuz egitea. Dauden arriskuak ezagutu behar ditugu. Hala nola desinformazioa, albiste faltsuak, deepfakes direlakoak, adimen artifizial faltsuarekin sortutako bideoak dira, edo algoritmoen alborapenak, hau da, sare sozialek gure interesen araberako eduki iradokizunak erakusten dizkigute, dagoen guztia mugatuz. Era berean, gogoeta egin behar da, erabiltzen ditugun formak eta hizkuntza partekatu eta zaindu aurretik, bai komentatzen dugunean, bai edukia sortzen dugunean. Nola egin dezakegu erabilera kontziente bat? Ekarpenak egingo dituzten edukiak lehenetsiz, partekatzen duguna egiaztatuz, diskriminazioa saihestuz eta erabilera denbora mugatuz. Horrela, gure esperientzia digitala positiboa, kritikoa eta errespetuzkoa izatea lortuko dugu. Plataforma asko daude, hala nola, Facebook, WhatsApp, Netflix, YouTube eta abar. Azken hori oso ohikoa da, aukera asko eskaintzen dituelako, tutorialak eta dokumentalak, musika eta entretenimendua. Nola funtzionatzen du YouTubek? Lehenik eta behin, zure kontuarekin sartu behar duzu, edo ez baduzu, berri bat sortu. Zure intereseko kontuak jarrai ditzakezu. Horretarako, interesatzen zaizun kanala bilatu, edo bideo baten kanalaren izena sakatu besterik ez duzu egin behar. Bere kanala irekiko da. Eta suskribirme botoia sakatu ahal izango duzu, eduki berria argitaratzen duenean jakinarazpenak jasotzeko. Botoiaren ordez, kanpai ikonoa duen menu bat jarriko da. Bertan, harpidetza edota zein eguneratze jaso edo ezabatu nahi duzun, aukeratu ahal izango duzu. YouTube ere erabil dezakezu zure bideoak igotzeko kanala sortzeko. Nola egin? Joan erabiltzailearen menura eta hautatu Crear kanal. Sortu ondoren, argazki eta deskribapen batekin pertsonalizatu ahal izango duzu. Zure bideoak igotzen hasteko, erabili Crear menuko subir bideo aukera. Aukeratu bideo bat eta jarraitu agertzen joango diren jarraibideei. Gogoratu, edukiaren kalitatea zaintzea eta komunitatearen arauak errespetatzea, zure kanala modu positiboan eta arduratsuan hazteko eta beste pertsona batzuk inspiratzeko. Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.